Lehendakariak Alain Rousset Akitaniako presidentea hartu du. Biek Akitania Euskadi Euroeskualdea izenpetu dute. Akorde honen bidez, Euskualde biei interesatzen zaizkien gaien gaineko elkarlana egiteko konpromesua hartu dute. Esate baterako, osasuna, hezkuntza, ingurugiroa edota ikerketa. Akordio honen bitartez, Euskadi eta Akitaniaren arteko elkarkidetza sustatzen dugu. Bioi kezkatzen gaituzten gaietan aldeginak batzen ditugu. Osasugintza, hezkuntza, ikerketa, ingurumena eta honekin batera Europar Batasunaren barruan gure posizioa indartzen dugu. Gure ahotsa ozenago entzuna ahal izango da erabakiak hartzen diren lekuetan. Hemendik aurrera Euskadi eta Akitania hurbilago daude eta Euroeskualde eraginkorragoa eta gogorragoa osatzen dute.